zer dezu, ematen du, Arizabal oso familia handia zela, baina gaur ezagutu dugu endabiziko Arizabalo bizirik, ez dakit nunbait ezeri den pertsona bat, gaur arte ezagutzen ez genuena. Orduan, nondik nora pasa dira Arizabalotarrak Pasaiatik? Nondik etorri dira eta zergatik joan dira? Galdera, niretzat oso erreza da, baina egia esan jatorria edo hastapena egongo zen Oiartzungo Arizabalo oinetxean. Hortik, suposatzen dugu, ez dakigu garbi dokumentazio garai hartan oso gutxi, oso estua dalako, 16. mendean Oiartzunetik Ibanera, Bahira, jaitsi egin ziren. Zergatik, Bahia zalako portua progresatu edo aurreratu nahi zuenarentzat leku berezi bat. Hemen parte hartzeko militar arloan, merketaritzan eta bar aukera mordo sortzen ziren, eta aprobetxatuz hemen sortzen ziren aukerak etxe horretatik etorritako segundon bat izango zala iritsi zan Ibanera, eta zen behar dugu ja 5. mendetik Arizabalotarrak zeudela hemen, baina guk horiekin ez dugu lortu lotzea, bai 16. mendeko. Eta, claro, familia hemen egon da, errezagoa izango zen, aukera horietan parte hartzeko laguntza jasotzea,